Zorionak anaiaren lekuko hartu duzu gaurkoan, iaz berak hartu zuen Euskal Herriko txapelketa, gaur zuk Euskadiko irabazi duzu. Nola junda eguna? Bueno, ongi gustora, pozik eta bueno, garaipenakin, hemen Abadiñon, ibilbide ederra eta gustora. Zirkuitoa gogorra zegoen, lokatza hor zegoen, ez zegoen guzti-guztita, baina beno, abiedura lortzeko saia. Bai, bere gogortasuna zeugan, ibilbidea izan, zilogrosierako egokia, pixka denetari zeugan, eta leku teknikoak ere bazeuzkan, pare bat, eta egizan nahi ezagutzen nuen, ibilbidea asko gustatzen zitzaidan, gogoekin egon eta pozik. Duela 2 urte hemen irabazi zenuen Uzi mailakoa izan da gainera. Bai, hori da ez, ezagutzen nuen, da 2 urtetan ja lortutan egon, garaipena, orduan, igual eguraldi txarra kaskarragoarekin, baina gaur ere, ibilbidea ezkenean ikuste gogorra egin dela eta ni sentsazio honekin aurkitu nez, da pozik nago bai. Iazte buru galtzen zaizkio Euskal Ziklosari Ormaiztegi, zure etxean, eta Amurreko Espainiako txapelketak. Ikusi behar zaitugu hortan, ez? Bai, ezkenean ematen du, bietan egongo naizela, eta hurrengo astean hasteko Ormaiztegin, etxen, eta gogotsu baita. Zorionak. Bai, esker.